Uste zuen bezala, Tolosako erraldoi eta buruan dien konpasako taldea gara. Eta atea ditugu, liburuxka batzuk, umeentzako, margotzeko. Eta gure idea hori, ba, oen dela hilabete bat horrela, etorri zitzaigun ba, Iruñako neska bat, esanez, ba, Iruñan, atea zituztela liburuxka batzuk. Eta ba, umeak eta asko eroste zituztela, eta oso ondo atea aurrera zijoala. Eta guri bai, ba, oso idei politxea irutu zitzaigun, eta ba, behakin hitzein da, ba, lortu genuen ba, liburuzka hauek ateatzea. Liburuzka hauek, ba, gure ideia garrantzitsuena da, ba, gure Tolosako umeak txikitatik ja, jaki ba, ikusteko ja, ba, zer deken buruan dik, zer deken erraldoiak, ba, gutzako importantea lako ba, txikitatik ezagutzea ja, gure taldea, gure nora mugitze geran, nora ba, sartzeko, edo ba, umea hazi dain, ba, gustatu edo beste kirol bat bezala ba, sartzeko. Liburu hori saldu inbar dugula, eta saltzeakoan ba, prezioa jarri dugu 3 euro eta 75 zentimo. Liburu horiek erengo dira Sirimiri kafetegi tabernan, lan bate honetan, ingo dugu irtera bat, ba, inauguratzeko ba, liburu hau. Orduan, nan baten, goizetik, amaikak aldea atarako gara, ibiliko gara plaza zaharretik, beratikan ibiliko gara, eta gero amaiketan, oza ez, amabitan, barkatu, igoka gara Sirimirira, ungo gara Sirimirira, han inauguratuko dugu ba, liburua, erraldoiak egin dantza ingo dugu, dene umentzako, dena, eta gero berriz ibiliko gara bueltaka batzu, buelta gara ibiliko ditugu, eta gero, ordu bat, eta jungo gara, Solana kalera, han elkartek eta erremo eta guztikin elkartek batea. Guk atatako liburuzka hauek, hemen atatako dirua izango dela, ba, liburuzkak hauek aktibitate bezala, ba, atako den diru izango da beste aktibitate bat ateratzeko izango dela dirua.